Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Kubatarrek itsasoratzen jarraituko dute, zioten aurreko urtarrilean Univisionen nazioarteko beste dabide askotan bezala, Barack Obamak bertan behera utzi zuenean oinidor oinbusti politikaren legea, Ameriketako estatu batuetara heldutako migratzaile kubatarroro hartzen zuena. Habanako gobernuak urteak daramatza migrazio privilegio horren amaiera eskatzen. Legez kontrako migrazioa sustatzeaz gain, Floridako itsasartean lagun askoren heriotza eragiten baitu. Bada, orain dela egun batzuk nazioarteko agentziek gaiari buruzko bi ohar kaleratu zituzten. Associated Pressek argitaratu zuen, harrera automatikoaren politikaren amaierarekin batera, Kubako baltzeroen kopurua 25 murriztu dela egunero, eta 20 berriz hilero. Hau da, oro har, 187-tik gora. Reutersek, ostera, kopurua 187-koa dela zioen. Eta zera erantzi zuen, egun, itsasoan harrapatzen dituzten migratzaile gehienak dominikarrak dira. Dena den, badirudi bi kasuek argi uzten dutela Habanaren salaketa benetakoa zela. Eta nabarmentzen dute, privilegio berezirik egon ezean, Ameriketako estatu batuetaraino kubatar emigrazioak, legezkoa edo legezkanpokoa, inguruko herrialdetakoaren antza hartuko duela, eta gero eta gehiago. Urte askoan, edabideetan gezurazko esan izan dira AEB elmugaduten kubatar migratzeen kopuruaren gainean. Etxezuriko estatistika ofizialen arabera 1,2 milioi lagun dira. Ez 2 milioi, ez da hiru ere, nazioarteko komunikabide askok esaten duten moduan. Kopuru hori gainera ez da faltsutzen erraza, paperik gabeko migratzaile kubatarrak ia ez baitaude beste nazionalitate batzuetakoak ez bezala. Hala ere, agentziek adierazitako murrizketa ikusgarria ez da izan edabidean interesekoa. Antza, unean-unean kubatar emigrazioaren askuntza txikienaren berri ere eman izan duten arren, eta albistea soilik egonda irakurgai Mexikoko La Jornada egunkari progresistan. Bestalde, Ameriketako estatu batuek finantzatutako Miamiko eta Madrilgo edabide antikastristek gaiaren gainean zerbait esan dutenean baltzeroen murrizketa lotzagabekeria eskutatu egin dute. Hori lortzeko, nahiago izan dute arreta anekdoten gainean jarri, legezkanpoko itsas bidaietan salupa motordunen erabileran kasu. Hala, ondoren, halakoak bota dituzte. Migratzaileen mugimendua itsasoan ez da gelditu, oinidor oinbusti politika bertan behera utzi izan arren. Egia da, bai, ez da amaitu, baina 180 murriztu da, ozenki esan nahi ez badute ere. Hala se ematen digute egunero Kubaren edo Venezuelaren berri. Gezurrak zabalduz, interesatzen zaien apustuz, eta beste batzuetan, ezer ez esanez.